La nueva cocina elegante. Eta gu bezalako saio elegante batean, hoxe iten du. Sukaldaritza, oin berria, hau garai batean berria izango zen, baina, gaur egun ja pixkat horriak horituta urtatzu pasatu dira. Eta prestatuko guna da, lehatza, askar, Galiziarrera era. Eta hau egiteko oso errez eta erreza. Lehatza hor daukagu, jartzen du xerratan moztu, enbor tamainuan, ni egia esan, ez zait gehiagik holan, jentiak ohitura dauka, arrandegira jonda, hola, xerratan moztekoa lehatza, holan txak, baina nien beti izan naiz ezurra kentzekoa. Egia da, xamurraua geratzen dela ezur da guzti. Baina, aukera baldin bakozu gutxixeo sartu labian, eta listo. Gutxixeo labian egin da, ze gertatzen da. Anisakiarekin intoxikazio goteko errastasun gehiago. Eta gu omen gara, inguru guzti hauetan, anisakiarekin intoxikazio gehien daukan herria. Eta hori zatea, hemen ohitura daukagu gutxi inda jateko arraia. Eta anisaki hiltzeko bi aukera daude bakarrik. Ero izostu egiten dugu lehatza, ero dan antxuak, ero behar dan arraia, pare bat egun izateakin nahikoa da. Ero hori izoztu, ero ondo egin. Orduan izan beharko zen, lehatza lehorra jatia. Eta lehatz lehorra banik aukera nahi dut izozgailuan sartu, egun pare bat utzi, gero atera, utzi desizosten bere bakarrik, eta ero kozinatu. Eta hori anisaki arazoik ez genuke izango. Bain behar duguna, aurreneko kontua da. Lehatza, xerratan moztu, baina politikoak ingo ditugu, eta hau egosi behar dugu ura, eskaia, ereinotza, gero gatza eta ospin txantxa batekin. Nik ospina, ez dira zentzu gehiagit, ez dakit aurkitzen, baina ospina botako diogu. Eta astu baino lehen, deiba jaso dugu hemen EITB-ko telefono zerbitzua dei bat, ikusentzule batek deitu duela esanez, saioa ikusten duela berak, asko gustatzen zaiola, eta 40 urtean sukaldari izan dela, eta ikusten duela, asko gustatzen zaiola txoriena, baina ikusten duela txorienen emakumezkoak etortzen direnean, ilea aske izaten dutela, eta ilea bilduta beharko luketela. Hombre, hori egia da. Profesional munduan gehien bat, ilea bilduta eraman behar da, eta txapel batean jasota eramaten badu, hobe oraindik. Baina, gure programa azkenean, guk ez du kozinatzen beste batzuen dako. Gure etzako kozinatzen dugu, eta guk kontutan izan behar dugu izango zen, etxian egongo bainetek moduan, eta etxian gu, normalean kozinatzen nahi ganean, ez gara eskoletarik egiten, ez. Orduan, nik uste dut, posibla da, holan, ile aske daukagula erabiltzea, eta beste kontua ja profesional mailan. Jatetxe batean, ero katerineko enpresa batean, ero lan egitean badu, orduan hor bai. Ilea bilduta, eta hori be kuriosoa da, ni hosteleitza ikasten nuenean, esaten zuten, bizarra holan, 5-6 egunetakoa hori ezintzala eman, zikina zela, baina bizar luzea bai. Eta nik horri zentzurik genion aurkitzen, azkenean, erortzea mazaigu zerbait bizar luzetik izango da, ez? Bestia, 5-6 egunetako bizarra itxusia da, zikina itxurara, begira egiten durako zikina, baina hortik hilerik ez zaigu janari eroriko. Eta ordea, bigotea hundi bat, edo bizarra izatea, hortik hileak erori aldia. Eta hori usten zan. Nik horri zentzu gehiagi enion aurkitzen. Baina hola zan da, guk orduan beti bizarra txukun, ondo garbi moztuta, eramaten du. Eskaia, ereinotza, gatza, eta ospin txantxat. Pixka botako diot, esti botako, eta goxo egozte jarriko du lehatza. Nik uste dut honek, 8 minutukin, nahikoa izango dela, gero egin behar duguna sua itzali, bertan jartzen duena da, garai batean sua ezin zan itzali. Orduan, usteko iskina batean, ekonomikan txapan izango zen, iskina batean usteko, non berua mantendu alda. Guk iskina ondan itzaldu ingo du, eta bertan utziko du, eta listo. Eta bien bitartean, hola garbitu. Eta, egin behar duguna da, kipula bat txikitu, hor jartzen du. Niko, kurioso iruditu zait, ze normalian holakoetan nik pusketa txikitan, ze patata batzu jarri behar ditu gehiago, baina hemen jartzen du, con aceite se rehoga una cebolla cortada en tiras gruesas. Xarratan, baina loditan. Eta kolorea hartu baino lehenago, lau baratxuri atal, botako dizkio,
perrexil desente, eta gero patata batzuk. Eta patata horiek bustiko ditu gero arraian ur horrekin. Arraia ikusteko erabili dugun ur horrekin. Egosten jarriko ditugu, eta listo. Gero ateatzeko garaian, bandeja batean lehatza, iskinaten jarriko du, bestian patatak, eta gero gainetik galiziarrera zer ematen du. Hoxe, piperrautza, eta oliba erre pixkat gainetik, eta listo. Ez dauka zer gehiago. Misterioik ez daukan errezeta bat, erresa, goxua, eta fundamentuzkoa hemen daukagu lehatza, barazki pixka bat daukagu, kipula moduan, eta patata, hidrato batzuk, eta horrekin afaltzeko afari hon bat izan da. Nik uste dut horrekin nahikoa. Eta lehatza, ze arrai ona eta zenbat joku ematen duen, labian erreta, arrautz estatua, saltzan, saltza berdia, nik uste dut Euskal Herriko plater ezagunenetako bat, lehatza saltza berrian, hori, gure errezeta mundiala, hori izan zen bere garaian, Arzakei eman zion izarrak emandako errezeta bat, izan zen lehatza saltza berdian, nola zen, hoiekin, txirla ospinolio batekin, ero txirla batzuekin salteatuta, ero ez da olako zerbait izan zen, eta lehatzakin lortu zuen, Bira ze gauza, teorian erreza, baina ondo prestatzia badauka bere sekretua, eta ondo prestatuz gero, presio honean erosten den arrai bat, gutizi bat izan alda. Ze egia esan, lehatzan presioa nik uste dut ondo da, hola, ez? Eta gozua erosten dugu normalien etxian. Eta horrekin, pare bat, bi hiru afaritako ero bai izaten dugu. Eta ero izoztu egiten duzu, bestela, gure etxean egia zen anizakiak egin da. Behin izan nuen, susto txiki bat, ez da hemen aipatu nuen, gaina izan zen zerbait neukan lasterketa ero bi egun beranduago ero, eta etxean arraia januen, lehatza jan genuen, eta nahiko egia esan anisaki desente ekarri zuen, Baina nik anisakia egia esatea nahi baduzue, beti ezagutut. Ostelaritzan nagoenetik, gehiago ero gutxiago, agian orain lehen baino gehiago, baina nik anisakia arrainetan da beti ezagutu izan dut. Eta januen gutxi eginda, zenzaten nuen, Eta nahiko gutxi, eta ikusten duzula hori pixkatu haindik egin gabe daola, baina ez sarteira ez botatzearen, ero mikroin labean ez sartzearen berriro, januen, eta pasan nuen gau bat, anizakia horre, akelarrea montatu zuten hor barruan, dantzan da parrandan ibili ziren, eta ase gaua eman ziaten. Egia esan, enitzen, enuen ondo pasa, Eta badaude beste jende batzuk, alergia baino gehiago diotenak, intolerantzia, gauza da intolerantzia eta gaizki egitea tripan, baina ni honitzen toki batean lanean, non, horako caterineko enpresa batean, arrai freskua geneukanean, langile bat zeon, jai ematen ziotela egun hortan, ze ezintzan egon ez da sukaldean ere. Arrai freskua lehatza izaten zala normalean, egoten zan guztitan, jai ematen zioten, ze ez dakit, giroan ero zerbait ero, eta gaixotu izia esan. Gauza, harrigarria, benetan. Baina, bueno. Eta nik ikusi nuen, gaina gaizki jartzen, holako egun batean. Perresi jazti dugu, hemen, belarrekin batera. Perresi jozto batzuk. Hau kanpora. Eta patata zuritzea. Patata, honen inguruan, aipatu dizuet inoiz, hemen egin nuenean nik kastina, txorienean sartzeko, patata tortilla bat inbarzala, eta horri bilinitzen ikasten, patatan histori guztia nundiz zetorren, tortilla patatan aurreneko idatziak eta noizkoak ziren, zenba variedade zeuden, ja naiz goratzen, baina goratzen naiz mordoska bat ziela. Patata mota ezberdinak zenba zeuden, eta garai batean, hasieran ekarri zutenean, Espainiarrek eta ekarri zutenean Ameriketatik patata,
lore moduan ekarri zuten, ze bakizue patatak loretzen denean, lore bat dauka gainean, da etzan erabiltzen jateko. Eta 1550 urtean, eolakoen bat, ero 1487ko gozetean, Sevillan, jentea gozea ziltzen da hori, eta zeuskatenan, jardinean patatak erein da polita iteko hango jauntxoek eta konturatu ziren barrukoa atarezkero jatekoa zala. Eta uste dut patatari esker bizi batzuk libratu zirela. Bueno, lehatzea irakiten 5 minutu besterik ez dizkiot emango. 5 minutu eta bere beruan bertan utzi behar dudanez, bera bakarrik, hor bukatuko da egostea eta nahikoa izango da. Anizaki arazoak baldin baituzue, esan dagoa. Izoztu, 5 minutu beharrean, 10-15 minutu utzi, ondo egosi, anizaki guztia hil, eta listo, hor ez da arazoik. Eta horrela hasi ziren patata jaten, hasieran boixe dala zuten apresiatzen patata, eta gero behira. Zenbat errezata dauden gaur egun patatarekin. Guk, imaginatu, marmitakoa, porro salda, leka patatak, patata tortilla, guarnizio modun patata frigituk. Zenbat tona eta tona jango die patata frigituk munduan zehar. Egunero. Azkenean, erresa da prestatzen, merkia da, zapore neutroa duka, orduan gauza pilatekin eskontzen du. Gero, energikoki beholan langile jendeantzako, kirolaiteko oso ondoa dator, egosita, frigituta, erregosita. Eta errezeta honetan, bereziki oso goxua geratzen da. Azkenean gero hartuko du lebatz honen zapore guztia, eta gero botatzen digunen piperrautza gainetik. Eta olio errea, hori egongo da, mundiala. Xerra loditan. Azkarra presakin baldin bazaudete, xerra fin-finak egin, eta listo. Bale. Lau baratxuri atalak ona. Pixkat erregozi. Igoengo diozua. Eta gero lehatza. Lehatzan ura botako dio bertara. Eta egosten utzi. Honek ez dauka gero beste inungo misterioik. Patata bakizue gutxi gora bera, patata osua danean, denborak eta hori, ondo goten da jakitea. Arrautzak. Ensaladilla bat inbar baduzu etxian egunen batean, ero patatak eta arrautza egoziak, nik etxean egiten dudana dengo. Patata jartzi dut, lapikoan urakin egosten, eta irakiten hasten dianetik 10 minutu hartzen dira. 10 minutu pasata gero, arrautza sartzen dut ur berdinean, eta ensaladilla bat izango bazan arzenarioak bai, eta beste 10 minutu kalkulatu, eta guztira 20 minutukin, patatak 20 minutu, arrautzak 10 minutu, eta arzenarioak ere espadi da oso lodiak 10 minutukin, sobra izaten dute, egozita izango genitun. Atera, uraken du, eta listo. Eta holan, xerratan moztuta daukagunean, normalean 20 minutu behar baditu, hauek 10 minutu dutan, nik uste dut 10 minutuan inda dauela. Baina hori, jakiteko egin da duen erresa. Labana sartu, normalen patata osoa baldin bada. Laban bat sartu, patatari, altza, eta bere pixuakin erortzen bada, patata egosita dagoela. Hori izaten da holan puntu sekretu hon bat, jakiteko patata hori inda dagoen ero ez. Patata gehitu. Kuadrilla handia bazarete eta diru gutxi gastatu nahi baduzue, bakizue, patata asko eta lehatz gutxi. Garai batean, ibiliko zuten azan, hemen lehatz busketa bat, ur horrek zaporia hartzeko, patatan, lehatzan zaporia hartzeko, eta hemen patata pila bat, eta horrek gero zurgatuko zuen lehatz horren zaporia, eta tripa betetzeko, era ona. Idatzi bat zegoen hor, ezagutzen den, patata tortillan inguruan ezagutzen den idatzi zarrenetako baten, Nafarrokoa da, eta jartzen du, Nafarroako iparraldeko emakumeak artistak direla patata tortilla egiten
baina patata arrautza gutxikin, han patata asko izaten dutela eta arrautza gutxi. Eta artista direla ondo aprobetxatzen daukaten patata. Ze oso arrautza, oso tortilla goxua egiten zituzten hori, patata asko erabilita eta arrautza gutxi. Eta horren idatzi bat zegoen. Beste bat zegoen, zate dutena patata tortilla asmatu zala Bilboko asedioan, Sugarramurdi egon emantzan etxe batean. Eta etxe hortan, etxeko andriak etorri zian generalak eta zer izanez jateko emateko hauei, eta zeuskala bakarrik patata batzuk eta arrautza batzuk. Bain zitula patatak erregozi, oliotan, eta arrautza tortilla bat egin zuen, horra patatak bota, eta gustatu nio, probatu horra ateazan tortilla hori gustatu egin zitzaien, eta horra asmatu omen zela, gero Sugarramurdik gehiagotan eskatu zuela plater hori egitea, eta bere tropei eta hori emate eskatu zuela, eta hortik asmatu omen zela. Bueno, astopotroen ez izango. Jo, Iturrita, ni hemen Sugarramurdi esaten gora eta bera, eta da Zumalakarrek, parkatu. Zumalakarre generala, hor, hau da, nire gizarteko irakasleak esango du. Gaztea hori bezala, eta bitu gizarte esan gehien gustatzen zitzaidan, ni historia eta hori. Zumalakarrek. Ja nula oso ondo ikasiko, nik uste dut, gero holan kamarak eta hemen deskojonatzen egon zen, barreska hon zen nik platerri egiten duen bitartean. Bale, orain, ingo duguna da, hau, hola, ze egosita dago, nik uste dut, hau, ja, debatza egosita dago, ez du behar zer gehiago, eta ingo duguna patata, perexila, bota behar diot, perexil dexente, esaten du, jartzen du hor, jartzen du, eta bastante perejil. Bastante perejil baduk horrek, ez? Batapa jarri eta esan dakoa. Honek 12 minutu gutxi gora beharko ditu, eta behin 12 minutu pasata gero, behiratuko du badezpadala ere patata nola dagoen, eta ina baldin badago, listo, izango da lehatza bandeja batean txukun jarri, ondoan patata, eta ero, piperrautza gainetik botako diogu, eta ingo dugula oliba on bat, hemen kasuntan oliba on bat. Nik baratxuria botako nizkion oliba honi, baina hemen arrazetan ez diote botatzen ezer. Eta gero, gainetik bota, eta listo, maira. Hau egiten, eta segituan gatoz, gaur ez da gaur eroa izia, eta hor dauzkago gazteatzuk astoratuta, buiaka, eta ea dominatzea ituan. Itxegi dazu eta nik pixkat horrei. Zeitxura, horrela bakarrik jateko hau, nik hau horrela. Pare bat arrautza hemen, 3 arrautza. Lau, tamaino ondan lau. 4 arrautza bota hor. Utzi pixkat hor, plo, zuringoa egosi arte, eta ikusgarria. Ignacio, nik zure platera hobetu ingo nuke, zeatako nuke lehatza, gehiago, arrautzakin, eta, ikusgarria. Hau ikusten duzu modu. Eta hau bada modu bat, arraina nahiko garbi, gero olioa botako dugu, baina olio askorik bota gabe gainetik. Eta lehatzak sapore gehien dauka moduan, horrela, egosita. Egosita, batzu egi, esango zu, horrek ez dauka ezer, baina lehatzan sapori hartzeko, arraian sapori hartzeko, horrela, ero lurrunean egosita, oraindik areta gehiago. Ze hemen egia esan salda hau gero ezazu bota. Hau, poltza horiek saltzen dituztenak izosgailuan da gordetzeko. Holako poltza batean sartu, eta behin hotza dagoela, izosgailuan sartu, eta arrain sopa bat iteko, edo nahi duzuen holan patata saltza berdean iteko, erolako zerbait, erabili alduzue, ero lehatza saltza berdian iteko. Ur honekin, hau dago, zoragarri honek, daukana da, arraian sapore guztia, gehi belarrak. Berezia, behitu, nik sekula eskaia normalean eizarekin da holan, erabili izan dut, eta arraiari ez dio bota izan nik inoiz. Baina,
Egia esan oin usai goxo botatzen du, Eta oin, patata batzuk, hemen olioa jarriko dut berotzen. Azkenean gero, inbar duguna olioa erre, eta gainetik bota. Piperrautza botako diot patatei eta gainetik, eta bada, eta lehatzai ere bai, Begira, ez itxura, patata hauek, zera zu esan ez ez. Hau da, gutizi bat. Eta lehatzakin indegu moduan, nik makaio freskuarekin, ero makaio besti gezatuarekin, ni makaio fresko biliko nuke. Makaio freskuarekin haue, gehatuko zen, zoragarri. Zein arrandegira joan da holako arrai freskuero aurkitzen duzuna, egunean, isibilita mundiala. Orain, piperrautz, pixkat, bazen, fin botatzea. Jak, pixkat. Nik oso erabili dut, Basaet holan pikante saliak, pikantia bota. Baina nik, kasu hondan, gozoakin, nik uste dut hobeto. Gehia gustatzen zain, nahi. Pikantia, gauza batzutako bai, baina hemen, nik bai botako nukela hemen, kaiena holako pipermin bat, hemen bota bertan, eta olioa gartzia piperminan pikante pixkat, baina ez dela bestetara gehiagir iruditzen. Eta, turreto! Eta gero bai botako dioena, gatz larri pixkat gainetik, ze naiz da ura egosteko garaien, gatza bota diogun, nik uste dut honi, behatz honi, gatz pixkat gainetik bota berzaiola. Horrela, eta perrexila bai. Perrexila, bildur gabe. Eta gero, olio errea botatzen duenean, honekin eta listo. Ez dauka beste misterio honek. Maian denak eserita, eta burduntzari bat. Eta ospina, gaina jartzen du ospintanta batzuk bertara botatzeko. Ni ospina hor bertara botatziana enaiz ni oso salia. Bakizu hemen txarriboda batzuk inalditugula. Orduan, ospina holan gainetik, tanta batzuk besterik ez, Eta, ikusten duzu, keia nola zian botatzen? Hau da momentua. Itzaldu. Eta olio pixkat. Honek ematen dio, ingrazia guzti honi. Zaizuela gero holan olioa ero nahi diezuela kendu? Hartu. Eta haingo genukena da. Eutzi pixkat. Eta hau, oina, holan buelta batzuk hemen eman. Eta nahi bauzue, kendu da utzi eta ez bota, edo saltzera batean aparte eta nahi duena botatzeko. Baina gutena batera botako dunez. Eta bueno. Begira, ze itxura daukan platerronek. Iskinak eta pixka garbitu. Eta hau mai herrian utzi. Gero plater batera, bakoitzak zerbitu. Eta bada, garai batean tontakeri gutxi eta kusinatu fundamentu zitzen zuten. Eta hau bai dela, errezeta bat fundamentuzko. Eta zen moduz da bari. Piskat, jaso. Txukuntasun piskat. Eta, ez da hit. Plater batean atako izuet, edo hor bertatik plater baten, jarriko du txukun. Venga, bai. Rasiotxo bat atarako du. Ez dala bat ere kostatzen. Pusketa bat. Eta patatatzu. Zeu saia,
daukan honek. Ne ogibidea, zen nahi zu esatia, txoio bada. Kosinatzia. Hau. Hau kanpora. Eta horrela. Ez dio gehiago botako. Purra bakarri, iskina. Hola. Eta bada, behatza, Galiziarrera, ja, hola, aurkezteko platenean, ezer gehiago da. Gatza ez diot bota. Behatzei eta patatai, eta hauei be, geroko. Nahiz da uretan bota, gatza ez du, lehatzak ez du ondo. Gainien bota garzaio gero pixan. Patata, nik uste patata ondo modala, baina horrela. Orain. Bai. Patata eta guzti.